naiz debina goizate lazpita. Naiz berrizkue, Iturben jaioa, eta ginen, 10 negarrega, iraetxe Leandro Loizate, garaikue, oharkue, eta ama Benizia Lazpita, Olunzarra jaioa, eta amixia erkue. Eskondu ziren, Iturbera, ze hemen partetik berendako zan Iturben. Eta altxa ziginen, 10 negarrega, Ederto eta Gaztamagaz, aitak etiban lana Durangon tranbian, eta joeten zan Durangotik Arratiara, uste dut, bai. Eta ez dakit zan kobradorra, uste dut, Kobrau eban atxuri. Da Ederto, bueno, gero ongezan terreno apurtxu bat, hamak okupetan zan, aletxo batzuk ipini, porruk ipini, lorak ipini, baina gitxi, ez die errenteru dukien. Eta 10 zeme alaba azten. Horretako meritu, esaten dut ni, gure ama ez do santurik. Lehenengo epiniko noko meritu eta. 10 ume hastie kondizio horretan. Errenteruek pasetelen kontu, janariaz, garize eta horretan soberoen lan haikeben, eta gaintzen eben. Baina diru ebegatak eban. Eta neba gainera, estudizetan, klaro, planak honak egozan. Bilbora goten ziren magisteri ikesten neuzizek, ilusio guztizaz, Ederto, ganak egin amak euken afan handiz danok ikesi daigun.